Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude, bideo berri batean. Oraingo honetan, kazetaguneko webgunean, erabiltzaile bezala, altan nola eman ikusiko dugu. Hasteko, goialdean daukagun nire kontua aukeran klikatuko dugu. Bertan, kontua izan ezkero, hasi saioa klikatuko genuke. Baina, gure kasuan, erregistroa nola egin ikusiko dugu lehenengo. Beraz, erregistratzea aukeratuko dugu. Erregistratzeko prozesua 4 pausotan banatzen da. Bakoitzean, datu ezberdinak sartuz. Lehenengo pausoan, nan zenbakia, izena bizenak eta kazetaguneko konturako izan nahi dugun pasaitza sartuko dugu. Bigarren pausoan, datu pertsonal gehiago eskatzen dizkigu. Adibidez, emaila, bizigaren helbidea, telefonoa, eta abar. Hauetako datu batzuk, harremanetan jartzeko erabiliko dira ikastaroen kasuetan. Hirugarren pausoan, daukagun heziketaren inguruko galdera batzuk dauzkagu. Galdera hauek, kazetagunetik zein nolako erabiltzaileak pasatzen diren jakiteko balio dute. Informazio honekin eskaintzen diren zerbitzuak erabiltzaileen beharretara moldatu daitezke. Galdera hauen azpialdean checkbox bat daukagu. Honen bitartez, kazetaguneko ikastorei buruzko informazioa jaso nahi dugun edo ez, adieraziko diogu. Bukatzeko, kaptxa bat daukagu. Irudian ikusten ditugun zenbaki eta letrak ondoan idatziko ditugu. Erregistroaren azken pausoa, baldintzak irakurri eta onartu behar izango ditugu. Baldintzak irakurtzeko, estekak klikatuko ditugu. Ados bagaude, checkboxa klikatu eta botoia sakatuko dugu. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!